eta zazpiak ematen dizuet. Saltza apurret falta zizuen, bost. Eri asko guztauza eta sortze bat egingo dizu. Oso koordinatu duzuen eta barreak zueño zuekin así que amar. Orain, bigarren taldea, Barbie Girls. Koreografia asko gustatu zait eta behatze ematen dizuet. Asko gustatu zait neska, jarraitu horrela, behatze. Asko guztauza eta espero oso ondo itxea eta gatxe ematen dizu. Ondo inozue, baina hor faiotxo batzu ikusi ditut, así que sortzi. Orain, hirugarren taldea, Inde Jango. Kantinio asko gustatu zait eta 6 ematen dizuet. Galdera bat, ridikuloa egitera etorrak zarete, bost. Asko guztauza eta 10 egongo dizu. Nik uste dut, ridikuloa ikera etorri zarela, baina, bueno, ondo koordinatu zuen, baina, zein. Eta orain, laugarren taldea, Gris. Ja.
Asko gustatu zait eta 10 ematen dizuet. Behatzia eta 10 zalantzetan eduki dut, baina 10koa. Ni baitxa 9ko minuz. Itzi gabe iratu naiz, ama. Eta orain, azkenengo taldea, Euforia. Kantzino asko gustatu zait eta 7 alta ematen dizuet. Ondo gonda, baina dantza zoza izan da, zein. Geri esatu egin guztau, pero bueno, 6 bat duzu. Nire ustez flipante izan da, nabari da, ino zuela zailo asko, baina hor zurde izan apur bat, baina behatzi. Orain, faltatzen